Polinomioekin hasten garenean, manejatu behar den, edo ondo manejatu behar den gainera, prozesu bat, da polinomioen deskomposaketetan, oda faktorizazioan, oda biderkagaietan deskomposatzerakoan, lehenengo begiratu behar dugun prozesua da, ea bidegi komunik dagoen edo ez. Eta hori lantzeko, engo dugu ariketa hau. Zer da biderkagi komun bat? Batuketa edo kenketa baten barruan, gai guztietan bidertzen, errepikatzen den, eta danetan errepikatzen den biderkagaia. Lehenengo gaian hemen 5x karratu daukagu. Alde batetik 5, x eta beste x bat, x bidertzen ditugu. Bigarren gaian, ditugu 15, horrezen dugu, 3 bider 5 daukagula, eta x bider x bider x. Eta bestean, 25x berlau, da 5 bider 5, eta x bider x bider x bider x. Horren, zeintzu dira hirutan daudenak? 5, eta x bi aldiz. Horren, zein da biekei komuna? Osa eskenengo guztia kenduko dugu, 5x karratu. Horren, daukagu 5x karratu, eta orain, 5x karratu zenbateaz bidertu behar dugu hemengo polinomioa lortzeko. 5x karratu bidertu behar dugu bider bat, 5x karratu lortzeko, beraz, hemen bat. 5x karratu bider zenbaten behar dugu, bider minus 15x berriru, bider minus 3x. Eta 5x karratuaz, 5x kuadroarekin barkatu, eta 5x berlau lortzeko, gehi 5x kuadroaz bebai. Eta horrenik geratzen da lehenengo ariketa amaituta. B ariketan, ziur nago, zautariko askok pentsako duzuela. Hemen, zatikin arteko kenketa egin behar denez, edo egiten direnean kenketak, izendatzaile komuna egin behar da. Beraz, hemen ere izendatzaile komuna egingo dugu. Neko hori baduzu duzu egin. Baina hemen eskatzen dena da bakarrik, danetan bidertzen edo zatitzen dagoena, errepikatuta, kanpora ateratzea. Horren, zer da aman komunean dagoena? Eren, hemen dagoz zati iru eta zati iru, eta hemen dagoz zati iru eta zati bost. Beraz, zati iru aldu batara. Bat ere. Zer geratzen da? Geratzen da x berlau, ken x zati iru, eta ken bat bosten. Egiten baduzu lehen izendatzaile komuna, geratzen da 55. Eta orduan, dana zati 55 geratuko zirenez, bat 55-en aterako genuke kanpora. Baina, printzipioz, ariketa honetan, hau eginez nahiko izango zen. Joko dugu zera. Zeren kasuan, kasu honetan, pixkat liosoagoa da. Bestia baino. Zergatik agertzen delako bi letra berretzaile desberdinekin, eta zein du behar dugu, ez zein danetan errepikatuta agertzen dena, hartu behar ditugu letra guztiak danetan agertzen diren letrak, hau da, x eta y gai guztietan agertzen direnez biak hartu behar ditugu, eta bakoitza berretzailari txikienarekin atera behar da. Eta koefizienteak, hau da, 2, minus 3, 2, minus 3, 2 eta 7 artean, ez dago aman komuneko biderkagairik. Orduan, letra bakarrik aterako ditugu, x. Zein da berretzailari txikiena? Lehenengoan berri du, bigarrenean berbi, berzazpi eta berri du, berbi. Eta iak, agertzen da, berbost, berlau, berbi eta berri du, beraz berri du. Eta orduan, juden gara ipintzen, geratu izan dena. Bi, bider zen bat, x berri du daukago da, x bider x bider x. Eta x berbi atara dugunez, geratzen da 2x.
I berbi atara dugun ez da I berbost egon direnez, I berri du geratzen da. Holan, bi hauek bidertzerakoan, emoten dago lehenengo gaia. Ken, iru, X berbi atara dugunez ja desagertzen da, eta I berlau, I berbi ataratzen badugu, I berbi geratzen da. Bi X berzazpi, bider I berbi, gehi bi, X berzazpi, X berbost geratzen da, bi atara digutugulako, eta Iak desagertzen dira danak. Eta gero, gehi zazpi, bider, X berri du dagoenez, X bat, eta I berri du dagoenez, I bat. Horanik amaitzen da. Vale? Ontxe, D eta G beste bideo baten eginda daudenez, hengo dugu E orain. Eren kasuan, hiru batu gai ditugu, eta hirutan agertzen da X ken hiru bidertzen. Hor zengo dugu, X ken hiru atara, eta geratzen da, bider bi, gehi hiru, eta ken bost. Hau da, geratzen da, X ken hiru bider 0. Hau da, 0. Eta amaitzeko F, ze esan dut lehen G eginda dagoela beste batean. A ber, kasu honetan, koefizienten artean, 2, 6, eta 4, denetan dakogu bi bat bidertzen, beraz, bi pintzegu kanpo. Eta letrak, X denetan dago eta I be bai, beraz, X-a, berretxara txikiena bat denez, lehenengo gaian, bat. X ber bat, eta I agertzen da lehenengoan berbi, bigarrenan berriru eta bestean berriru, beraz, I berbi. Orduan, zenbateaz bidertu behar dugu 2x ikarratu lortzeko? Bider bat. Ken, minus 6x karratu I berri lortzeko, bider minus iru, X, I. X karratu eta I berri du, X ikarratutik. Eta gehi, lau lortzeko bi, X-a ipini dugu eta I berri bider I. Hola, ni geratu.